Da hasi ginela jantokien sukalde bat ipineko asmoenaz eta burruka luzie izen da, baina abenduen batetik gehiago sukalde dekogu eta guztiago azken baten da lanari eskerrak emoteko. Eskerrak zuzendaritza taldeari irakasle guztiei gu aguantetiaren eta euren aportazio guztiei diaren. Gero jatetxe guztiek eukilarien prestutasun eskatutzaren guztireko beti mondie prest ero prentxe horrekuetara, sukaldeko kursiluek emoteko, hainbat ekitaldi, eurek algebaso, etxoste, mendigoikoa bekoa, tetsu eta tagarna txikikoek beti prestutasuna dira suskurtuek. Eta gero 7 urte honetan, hainbat traba okiloguz, eskutsa zaietik beti trabak egon diez, eta traba guzti hori gainditzeko, bainoko jaialdize, astebeteko plantue, kaseroladak, lako aldarrikapenak, dirizuek eta museo baten bide izen diez. Jantoki, sukalde bat lortzeko eta berez, bertan bertokoko aldarrikapena da, bertan sukaldatu eta bertako produktu egin. Lehen dugun apurre, leheneko zatize baino ez da guretzako. Eskolan, zoritxarrez, sukaldiek ez da egin. Baina, ikusten da, buru gogorrak izan ezkero, zer lortu egin. Eta gero, gogoratu golutxerako akebaso, mendigoeko abekoak, eta txostekuek preparo uspera dudana. Eta, opari txikitxo batek guretzau, azken baten gehien lagundu eskuene eta betiko prestutasuna adieraziko eskuen, Inigo akebaso dueri eta ame txostekoeri, mesedez, gore dizuguna. Beste detaile txiki bat eukikio gure du, bere buru ez dauenak hemen aurkestik urixen, baina guk beraz askotan agoretan da, ze kriston kaparra moten dauberak, danok ezetuko zuen, eta bere tore gaitela alez mesedez ona,
sukaldari jeri, esateko da, umiak etxera, desde luego, posik etorren diez. Errepikatu, aldan agaten da biera, eta beste itxura badekola, benetan